Ikusentzunezkoetan askotan erabiltzen den teoria bat, errepresentazioaren teoria, edo tresna bat daukaguna, ez? Hain zuzen ere, azpimarratzeko, egiten den guztia, ikusentzunezkoetan errepresentatzen den guztiaren atzean, erabaki asko daudela eta erabaki horiek ez direla inusenteak. Igual ikusi duzu kuadro hau, Magritena, hau ez da pipa bat, hau da kuadro famatu bat, hain zuzen ere horretaz hitz egiten duena, bai? Artea ez dela errealitatea, baizik eta errealitatearen ordezkapen bat. Errealitatea hor dago, non baiten, ez dakigu non, ze errealitatea da gauza bat oso abstraktua, bai? Eta guk, errealitate hori normalean, esperimentatzen dugu errepresentazioaren bitartez. Ordezkapen baten bitartez. Eta hau da ordezkapen bat, hau ez da pipa bat, ez da? Hau da pipa baten, ba, marrazki bat, edo kuadro bat, edo irudi bat, bai? Bueno, ba, urrengoan, ikusten duzuen urrengoan, kuadro hau, nitaz gogoratu, bale?